Eneko Kalbo Etxarte Kristina Enea Fundazioko kultur ekimenetako arduraduna, teknikaria, ongi etorri, gaurko solasenea honetara. Kaixo, bai. Gaur hemen elkartu gara zurekin, jakin nahi degulako, fundazioko erakusketak nola antolatzen dituzun, irizpideak, ikusten ari gara urtetik urtera, bisitari kopuruare areagotzen ari dela erakusketa hauetan, eta pixkate horren inguruan hitz egin nahiko genuke zurekin erakusketen arduradun zaren neurrian. Nik hemen daramatzat ja 6 urte, 8 uste dut hasi nintzen lanean, eta orduan hasi nintzen ere obsesiotako bat izan zen ordena. Programa guztia ordenatzea, ez bakarrik erakusketan programa, ze jarri zein momentutan, bezik eta erakusketak nola kudeatu, zein erakusketa aukeratu, zein momentutan, zenbat denborarekin, ze baliabiderekin, guzti hori ordenatzea izan zen nire obsesiotako bat. 6 urte eta gero nik uste dut zer ordenatu dugula, eta ja dinamika batean sartu gara, non ja erakusketak ateratzen dira, rodao esaten den moduan, ez? Badakigu ze erakusketa ongo dan, praktikamente urtebeteko aurrerapenarekin, nork egingo duen, zenbat baliabide, zer behar ditugun erakusketa guztietarako, eta orduan lan egin dezakegu lasaitasun handiarekin, bai gu, eta bai artistak edo komisarioak edo erakusketa jartzen duena, bai? Asko eskatzen digute, hainbeste denborarekin lan egiteko aukera hori, eta guretzako baitere beste lasaitasun bada. Kontrolatzen zulako zer ingo zuen, denbora askorekin, ze baliabide, eta dana kontrolpean baldin baduzu, beti izango zu ez ustekoak izateko margen txiki bat, baina dana helburua da ez ustekorik ez egotea. Orduan, nire helburu bat hori izan, eta nik uste lortu dugula edo lortzen ari garela. Hori galetu nahi nizun, ez? Aurreko erakusketa udakoa amaituta, orain udazkenekoa ia martxan, eta ja hurrengoarekin pentsatzen edo esan duzu urtebeteko epearekin gutxienez lan egiten duzula, orduan pentsatzen dut hurrengo 3-4-5 erakusketak ja itxita eta erabakita izango dituzula? Bai, 2025koa ja pentsatuta daude, erabakita daude zein erakusketa joko dan urtaro bakoitzean, eta 2025 ja kompletua dago, eta 2026an lekutxo bat gelditzen zuen, baina praktikamente erabakita dago 2026an ere erakusketa izango ditugun, orduan lasai lan egiteko denbora badago. Alegia, urtean 4 erakusketa, urtaro bakoitzarekin gutxi gora bere erakusketa bat. Horixe, urtaro bakoitzaren hasierarekin inauguratzen dugu erakusketa berri bat, orduan gutxi gora bera 3 hilabetez izaten dira erakusketa bakoitza. Eta nola erabakitzen duzu ze erakusketa egin? Zuk bilatzen dituzu artistak, bai jartzen dira harremanetan zurekin, zein izaten da pausu logikoena edo ohikoena? Horretan, dinamika horretarako ere bai orden pixia jarri nuen beren momentuan, eta bi iturri izaten dira erakusketak erabakitzerako momentuan. Alde batetik, artistak edo komisaria zuzenian niri idazte diate, eta zaitea proiektu bat daukagu erakusketa bat egiteko, eta ideia aurkeztu egiten diate, eta beste batzutan, behar bada igual gehienetan, ni interneten sartuta edo kontaktuekin, hasten naiz gauza bilatzen, eta igual gurera ekarri dezakegun norbait topatzen baldin badut, orduan nila zuzenien berarekin jartzen naiz kontaktuan, eta proposamen bat egiteko proposamena egiten diot, behar prestatzeko proiektu bat. Beti elkarlanean izaten da normalian, artista batek edo komisario batek ideia bat luzatzen digunean, ideia orokor bat botatzen digu, eta nik esate diot gelak nolakoa diren, zenbat denborarekin egiten dugun, zein dan gure dinamika erakusketan montatzeko, eta orduan bilen artean egiten da proiektu oso bat. Baina badaukate erakusketak oso desberdinak izaten dira guztiak, baina badaukate nolabait ari komun bat edo, ez? Guztiek ingurumenarekin edo nolabaiteko lotura edo... Bai, danei eskatzen zaie fundazioak lantzen dituen helburuekin bat egitea, fundazioak bultzatu nahi dituen dinamika berriak ere bai lantzea, ideia guztiak ingurumena, jasangarritasuna, birziklapena, oso mundu zabala da, eta orduan erakusketetako ere bai aukera asko daude. Azkenengo 4 bat erakusketek gainera badaukate beste ezaugarri komun bat, ez? Guztiak emakumeenak izan direla, Tatiana Blanquerena, Maria Cuetorena, orain Vanessa Barragaorena, horren horretik Txaro Marañonen aurrekoa. Hori kasualitatea izan da.
ez dut gezurrik esangorik kasualidade izan da, erakusketa programatzen ditugunean segun nondi datozen eta zein momentutan jartzen dugun kontaktuan norbaitekin eta beraien bizitzan bai programatzen dutenean, pues aukeratzen dugun momentu bat edo beste, ez? Kasu honetan azkeneko, esan duzun moduan, azkeneko erakusketa guztiak izan dira emakumeenak, ez? Kasualidade izan da, eta bueno, azkenean urteari 2024ari eman dio bere seilu propioa baita ere. Urrengoa, ez dugu spoilerrik egingo, baina emakumeen batena izango da, ez? Ez, azken, hori neguan inauguratuko duguna ja gizonezko bat izango da, eta bueno, urrengoetan bai, emakumeak etorriko berriz, gero gizonezkoa, bueno, azkenian ez dut bilatzen horrelako orden bat, zentzu horretan baizik eta ze tematika urtaroaren ezaugarrietekin ere bai begiratzen du zen momentutan dan egokiena, artista zein den, emakumezkoa edo gizonezkoa den baino. Hori irabai galetu nahi nizun, zuk komisario edo arduradun bezala garrantzia zeri ematen diozun, ez? Estetikari, mezuari, edukiari... Bai. Bueno, mezua ez du inoiz ahaztu behar. Mezua argi izan behar du, horrek ez du zen nahi oso esplizito izan behar duenik. Erakusketa askotan, mezua ez da inesplizitoki agertzen, atentzioa deitzen dizuna lehendabiziko ikuspegian izaten da estetika bera baita ere, baina hori bai bilatu izan da, ze azkenian Kristianania Fundaziora datorren jendiaren perfila kontutan hartu behar dugu baita ere. Parketin nor da bilen, nolako perfila duten, nongoa diren, emakumeak diren, gizonezkoa diren, familiak, helduak, txikiak, horren arabera ere bai erakusketak pentsatu egiten dira baita ere, ez? Beti esan dugu moduan, erakusketa guztiei dute ingurumenarekin erlazio bat. Zuzenagoa edo bueno, igual pixka bat zeharkakoa edo albora ikusten zaiona, ez? Baina beti nahi gustatuko ez litzaidekena da norbait erakusketa bat ikustera etortzea eta gure geletatik ateratzea esanez ez duela ezer ulertu eta ez zaitu gustatu. Hori igual nire oinarria, bai? Hortik aurrera nivel asko daude, irakurketa maila asko eta gauza asko eskatu dizaiokegu erakusketa bati, ez? Baina gutxienez jendia sartzen denean, ateratzen denean esatea ze ondo pasatu dudan, parket ibili naiz paseuan, jauregira sartu naiz, erakusketa polit bat ikusi dut eta gainera honen inguruan hitz egin didate, nerekin datorren pertsonarekin elkarrizketa bat sortu dit eta bueno, noa etxera pixka bat aldatuta, ez? Pixkat publiko orokorrari edo bidiratutako edo zuzendutakoak dira? Gure perfil hemen Kristianania Fundazioan eta parkean ibiltzen den jendia da batez ere eta gehiena perfil nagusia emakumezkoa da heldua eta familiak, ez? Orduan, bueno, horietara egokitutako programa bat osatzen saiatzen gara. 8 urte, 6 urte, daramazu hemen, eta 6 urte hauetan bai lortu duzun erronketako bat izan da Kristianeako erakusketarik bisitatuena, zuk antolatzea edo konta iguzu pixka zein izan den? Bueno, Maria Kuetoren erakusketa izan da, hasi hegalariak, etzan bilatua izan, egia esan behar baldin badizuet. Kasu honetan Mariarekin nik jarri nintzen kontaktuan, interneten gauza biratzen dituzu, artikulak irakurtzen dituzu, eta hor Maria topatu non, zuzenean idatze nien, eta hasieratik, lehendabiziko momentutik oso konten bera ere bai erakusketa hemen jartzeko, eta bueno, oso kolaboratzailea eta izugarrizko erakusketa polita egitea lortu genuen, ez? Helburua ez da izan inoiz hainbeste bisitari lortu behar ditugunik, edo gehiago edo gutxiago, baizik eta gauza eder bat sortzea, jendeari zerbait mugitu araziko dion zerbait sortzea, eta, bueno, hau gertatu da, aurtengo udan Maria Kuetoren erakusketanetan errekor guztia hautsi ditugu, eta sekulako arrakasta izan du, bai. Eta bertan egonez arren erakusketa, oraindik ere bisitariak izaten jarraiten ditu erakusketak, nola da posible? Bueno, pues bakizu, azkenean baten besterik kontatzen dio, familiari, pues oporretan etorri den norbaiti kontatzen dio, eta uste dute erakusketa hemen betirako gelditzen dela, ez? Baina 3 hilabete dira, denbora nahikoa da erakusketa dagoela jakiteko, etortzeko, disfrutatzeko eta inkluso errepikatzeko, ez? 3 hilabetetako neurria perfektua da, eta bueno, 3 hilabetetan uzten dugu kapsula hori. Esan nahi nuen, baina 3 hilabete horietatik kanpo ere, bisitatzeko aukera badagoela gure webgunearen bitartez? Bai, noski, bai, erakusketa guztiak, erakusketa handi guztiak digitalizatu egiten ditugu, ordenadore bitartez hartu zaitezke erakusketa horretan eta berriz bisitatu erakusketa hori, ez? Pieza guztiak ikusten dira, informazio gehiago gertzen da, bideoak gehitzen ditugu erakusketa
eta horietan, orduan badago aukera erakusketa bisitatzeko bai. Eta gainera ez zara mugatzen igual gertuko artistekin lan egitera, ez? Azkena Maria Cueto, bueno, bera asturiarra da, baina berastegin bizi da, baina orain ikusgai dagoen erakusketa Kristinanean, Bai. askoz ere urrutiagotik dator artista, ezta? Portugal hegoaldetik datorren Vanessa Barragao artista da, ondan bai pertsona bat itxibatu egin zian, beira artista honek gauza politak egiten ditu, eta bueno, ja, nire lehendabiziko erakusketa internazionala izan da, berekin kontaktuan jarri nintzen, eta berekin lantalde guztiarekin egon ginen hor negoziatzen, zer jarri, noiz jarri, ze baldintzatan, bueno, azkenean kontratu bat egiten da, dano profesionala gera, eta bueno, berdin, adostasun batetara iritsi gera, eta pospozik egin genuen erakusketa polita hau gai. Eta, bueno, azkenengo galdera, edo nola animatuko zenuke jendea, bertara etorri eta gure erakusketez gozatzeko? Bueno, pues, nahi beti gustatzen zait jendeari esatea Kristina Enea Fundazioko esperientzia edo ingurumen baliabideen etxeko esperientzia parkeko atean hasten dela, horregiatik sartzen zarela, edo Riberasetik sartzen zarela, zuk parkean sartzen zaren momentuan ja beste leku berezi batean sartzen zara, ordan ingurunea ikusi, inguruneaz gozatu, zurekin datorrena ere bai ezagutu, gozatu, eta, bueno, ja, jauretik pasatzen baldin bazera, sartu zaite esatetik eta ikusi eta disfrutatu bertan eskaintzen dizugunarekin. Bueno, mezu horrekin gelituko gara, ez? Jendea gonbidatu, etorri gure erakusketak bisitatzera, oraingo hau eta etorriko direnak, eta goza dezatela behiek ere. Bai, saiatzen gara gauza berriak aurkezten, ez izatea beti antzeko erakusketak, gauza berritzailea, modu desberdinetan aurkeztea gai antzekoak, baina, bueno, azkenean esperientzi bada, jendea sartzea, disfrutatzea, eta, bueno, mendik gure atetatik ateratzean, aldaketa txiki bat sentitzen baldin badu bere barruan, hobeto. Ondo, Eneko Kalbo, Kristina Enea Fundazioko kultur ekimeneko arduraduna, eskerrik asko, azalpen hauen guztiengatik.